zuen eskatu laguntzea gure mezua ez desituratzen, zaila egiten zaigu, zen beti aurkezten da, manifestazio hau bezala direz gaur horretan entzun dut. Erraustegien aurkako manifestazio bat deitu dugu, guk ez dugu deitu, erraustegien aurkako manifestazio bat bezik eta irtenbide partekatu baten alde. Gizartearen kohesioaren aldekoa, osasun gehien bermatuko duen irtenbide baten alde. Eta gustatu dizeke zuen laguntza, ba, pixkat lortzeko lizkaretikan, adostasunerako bide horretan, ba, gauzak ebre txukian gutxez. Eta bain, manifestazioaren nondik norakoak, lankideak manikarmenak emago izan zuen. Mila esker. Guraso zen ustetan, bai, oraindik garaiz gaude gauzak bideratzeko. Izan ere, inoiz ez da berandu segurtasuna areo bat gotu eta osasunarentzat eragin zitiena duen hondakin tratamendua bilatzeko. Ez da inpotzaketarako garaia, adostasunarena baizik. Gai hau, lizkar ere mutikatea behar dugu. Gainditu egin behar dugu, konfrontamenduaren garaia. Eta horretarako, eredu propioa sortu behar dugu, hemengoa, Gipuzkoakoa. Gipuzkoa honena nahi dugulako. Gipuzkoarentzat eta gure osasunarentzat ere gehiago nahi dugulako. Gure seme-alabentzat gehiago nahi dugulako. Beraientzat onena dena. Eta hori guztion artean egingo dugu. Para guraso ziagatik, azaroaren 26an, guraso zek Donostian, manifestazio handi bat egiteko deia egiten du. Gipuzkoa plus. Eman bidea osasuna eta adostasunari deportelopean. Mobilizazio honen helburua guraso zen bide horria badestu, erraustegiaren lizitazioa gelditzeko eskatu eta gai honen inguruan adostasuna lortzeko oraindik garaiz gaudela aldarriketzea da. Gizarte osoari dei egiten dio guztion artean, adostutako iterbide bat bilatzeko, guztion erantzukizuna delako. Por todo esto, konbokamoen irtenbidea guztion eskutan dago, zure eskuetan dago, eta manifestazioarekin jendeari aukera eman nahi diogu ahal dezaten hori xebera, beste bide bat bati ekin nahi diogula Gipuzkoarrok. Gipuzkoarrentzat hobea den bide bat. La solución más